Ea nahi dudan, jakina. Eta argiaren fakturan aurreztea. Eta gasarenean. Ona da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian. Egin zure etxe bizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. birgaitze-eraginkorra.laboralkutxa.eus. Iepa, atxaldion, eta ongi torriek magazinera bertzegun batez, gaur otsailaren 20 dugu, astelena, batzuntzat astelen gogorra, asteburuan, inauteriak izan zituztelako, gu gure partetik gaur kulturetaz jarriko garen, nola baitera ez ditugu egingo elkarrezketa teoriko supermetafisiko sakonak, baizik eta kontu kulturalez arituko gara. Lehenik eta behin Nerea Loyola idazlearekin, egonen gara Epizentroak liburuaren inguruan solasean, 2021 batean kaleratu zuen, orai berriki itzuli da, eta orain du egun batzuk, hemen ibili da Iruñan liburu hori aurkezten. Ipuin sorta biltzen duen liburu bat da, Epizentroa, eta helduentzako ipuinendako bere lehendabiziko lana. Bigarren elkarrizketan berriz, Ainhoa Aranorekin, egonen gara, kasu honetan, Iruñarrok jaialdiaren inguruan solasean, hor martxoaren azkeneko egunean eta apirilaren lehenengoan ospatzen den jaialdi hori, urteak daramatzate ospatzen, eta urten ere, kartelera mardularekin. Guzi hori baino lehen, has gaitezen betiko dukiekin. Lorriko ketueta. 1888 zen, Enzo Ferrari autofabrikatzaile italiarra jaio zen. Eta 2003an Espainiako Auzitegi Nazionalak Euskaldunon egunkaria ixteko agindua eman zuen, etaren zati zela argudiatuz, otsailaren 20 zen. 2008an Espainian Europako Konstituzioa onartu edo ukatzeko erreferenduma egin zen, 152 bozkatu eta 176ak onartu zuen. Eta 2008an abiadura handiko trena jarri zuten martxan Bartzelona eta Madril artean. Ea, agenda kulturalean, zer dugun? Bihar asteartea Alberto Ladronen gezurren basoa liburuaren inguruan irakurle taldea, Jon Atxegagak dinamizatua 6:30 Uharteko plazaldeko 15. gelan bilduko da. Aldez aurretik izena eman liburutegian. Hortzegunean, bertsoaro zikloaren barnean bertso jaialdia 7:00 Nafarroko Antzerki Eskolan. Bertan egonen dira Aitor Bizkarra, Aitor Mendiluze, Alaia Martin, Joan Esilarregi, Maiane Txoperena eta Sarai Robles. Hortziralean, Arrosadiako liburutegian, otsailaren 24an beraz, 6:00 ipuin kontalaria. Ordu betez, Maitane Perezek ipuin berri eta zirraragarriak kontatuko ditu gaia, elurrezko ipuinak. Eta larun batean, Zuregatik rock, Donibane Bortz Zugabe Bortz urte zurekin. Otsailaren 28an, Totem Aretoan lagunkide ezagun ez ezagun belaunaldi berri elkar ikusiko dute. Jaialdian, Zartako, Arkada eta Afu taldeek kontzertu eskainiko dute Totem Aretoan atxaldeko 8:00 aitzinera. Goazen baita ere gaurko egunkarien azalekin. Diario de Notiziasen. 86 erasotzailek espetxe zigorra betetzen dute Nafarroan indarkeria matxistagatik. Presoen kopururik altuena da, 2021 batean baino 114 gehiago eta 2020an baino 131 gehiago. 808 emakumeek behar dute babesa. Eskumuturreko telematikoak gora egin dute 54 aktibo daude 148 gehiago. Argazkian lantzeko inauterietako pertsonaiarik ezagunetako bat. Argazkian lantzeko pertsonaiarik ezagunenetako bat ageri da eta izenburuan lantz pozez lehertzen. Ziripot eta Mielotxin 1085 egun geroago itzuli ziren kaleetara. Berri gehiagotan, Tafaia euskarazko hezkuntzaren aldeko borrokaren adibidea. Eta logelen alokairua gero eta garestiago, 300 eta 500 euro arteko prezioekin. Diario de Navarraren kasuan, Nafarroan, 84 metro karratuko etxe bat ordaintzeak
ia 8 urteko soldata garbia balio du. Irisgarritasun ratioa egonkor mantendu da, interestasek gora egin duten arren. Metro kuadroaren bataz bertzeko prezioa 1.440 eurokoa izan zen iaz. Argazkian lantzeko kaleek mielotxinen segizioa desfilatzen ikusi zuten. Izenburuan inauteriak kolore guztiekin itzultzen dira. Nafarroak nekazal inauterietako tradizioak eta mozorro desfileak ospatzen dizkie handiei. Bertze berri batean, lau zauritu Ibar Goitiko gatzagan igogailu bat erorita. Jasogailua bigarren solairutik behera erori zen eta larrialdietarako balaztatze sistemak ez zuen funtzionatu. Eta Gara egunkarian, ez zioazten etaren aurka bakarrik euskal gizartearen sektore zabal baten aurka zioazen. Duela 20 urte Guardia Zibilak euskaldunon egunkarie itxi eta arduradun nagusiak atxilotu eta torturatu zituen. Argazkian Diego Baskoetxea ageri zaigu, eta izenburuan Baskoetxeak bere ibilbide profesionalaren amaieran amestutako agurra jaso du. Jende ez gainezka dagoen frontoi batean bere jendeak lagunduta eta Imanol López lagun edo kidearekin batera Jaialai Winter Serieseko finalean garaipena lortu du gainera. Berri gehiagotan, porrak eta kolpeak zahartze aktivisten aurka, transizio ekologikoari buruzko prestakuntzaren beharra eztabaidagai eta Griezmannek Atletiken aukerarekin amaitu du. Inauteriek Euskal Herriko kaleak hartu dituzte azkeneko berrian. Eta Euskal Herria irratian, inoiz ez bezala, beti bezala, Osasuna lehenengo berrian. Partidu txukuna eginagatik ere gorritxoek punturik ez zuten patrikaratu defentsan egindako biakats larrutik ordainduta. Porrot horren ondotik gorritxoak 10 dira sailkapenean, 30 punturekin Europako postuetatik 2 puntutara, jaitsiera postuetatik 10. Alboko berrian gidari bat hilda Iruñako Donibane auzoan, eta azkenik Erasmusen online plataforman euskara sartzea eskatu du Nafarroak. Gaurko eta biharko eguraldia, gaur astelena haizeak hegoaldetik joko du berriro eta horren ondorioz Kantauri isurialdean temperatura maksimoek gora egingo dute nabarmen. Bertan giroa udaberri itxurakoa izanen da. Mediterraneo isurialdeko altuenak ere gradu pare bat igo daitezke. Goizan goiz lainoa sortu da Arabako zenbait tokitan eta goizean iparpartean hemenka behe-hodei batzuk agertuko dira. Kostaldetik hurbil batez ere, baina eguerdirako hodeiak desagertzera egingo dute eta arratsaldea eguzkitsua izango da denean, atxalde gau partean erdi mailako hodei eta goi hodei batzuekin. Asteartean hodei gehiago agertuko dira. Egunaren lehenengo partean hegoaldeko haizea ibiliko da eta erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak izango dira nagusi. Eguerditik aitzinera hodei trinkoagoak agertuko dira eta batez ere egunaren amaieran hemenka zaparrada batzuk bota ditzake. Temperatura maksimoak apur bat baxuagoak izango dira, kostaldetik hurbil bereziki, baina epeletik jarraituko du giroak, minimoak gora egingo dute eta izotza egiteko aukera arras txikia izanen da. Lehen erran dugun moduen, gaur arratsaldean lehendabiziko elkarrizketa unten bederen, nerea Loyola idazlearekin egonen gara, bera, idazle izatez gain irakaslea, eta bertze gauza handiz da, ez, pertsona garen moduan, nolabait ere erpin handiz ditugulako, baina idazlea bera ere bada, liburu, ezberdin batzuk atera ditu, eta 2021 batean Epizentro liburua atera zuen, kasu honetan helduentzako ipuinen liburua edo ipuin sorta liburu bat, duela hilabete batzuk, ganden urtean, gazteleratu zuten gainera, eta ganden astean nahi zuzen ere, asteazkenean egon zen hemen Iruñean, Epizentro aurkezten, nik ez nuen aukera izan joateko, baina, barekin ez hemen egingo niola elkarrizketa, listo, konten, guretako pribatuan, gaur nerearekin, atxaldeon nerea. Opa, atxaldeon. Mila esker gurean egotegatik. Nerea, lehenik eta behin, ez dakit, izenburuaz galdetuko dizut. Zergatik epizentroa? Epizentroa da narrazio liburuko ipuin baten izenburua, ohiko esaten da narrazio bildumetan
ipuin batek ematea izenburua bildumari, baina kasu honetan ez da hautaketa sinple bat, azkenean zazpi narrazio osatuta dago liburua, eta narrazio horietako pertsonaia guztiek esan dezakegu lurrikara txikiak eta lurrikara handiak ere bizitzen dituztela beraien bizitzetan, ez? Eta azken batean epizentroa da lurrikara bat, lurrazalean gehien nabaritzen den puntua esako genuke, lurrikarak lurbarnean gertatzen dira eta guk epizentroan nabaritzen ditugu, ez? Eta pixkat nahi izan nuen metafora hori erabili, askotan lurrikarak ere oso barnean gertatzen dira, baina gero gure gorputzetan eta gure azaletan nabaritzen ditugu, ez? Eta orduan ipuin bati jarri nionean izenburu hori konturatu nintzen, liburu osoaren izenburuare izan behar zuela. Berez, epizentroak beraz Nerea dira nolabait ere sakoneko gatazka baten azaleko adierazlea, holako zerbait ez dakite sintoma bat, edo nolabait ere non ikusten dugu, non lehertzen den zerbait, baina kontua nolabait ere gibeletik, ez, atzeragotik dator. Bai, hori da, azkenean askotan gertatzen da, ari garela zerbait sentitzen, ez? Eta nik dardara bezala definitzen dut, eta askotan da, baina hau zen lurrikaretakoa da, ez? Edo orain lurrikara bat gertatzen zait, eta zerbait gertatzen zait, eta horrek ze ondorio ekarriko du, ez? Edo ze dardara, ze mugimendu ekarrituko ditu horrek nire bizitzan, nire ingurukoen bizitzan, pixkat badauka jolas hori. Zegit adibide bat jartzen alduzun, akaso epizentro ipuina bera sinopsitiki bat egiteko aprobetxatuz, nolabait ere ipuin hori bera zertan datzen errangabe, baina hor igual agertzen da, ez, elementu. Bai, hain zuzen horri jarri nion izenburu hori, epizentroa ipuinean daukagu emakume bat, adin hartaineko emakume bat, itxuraz soluzionatuta daukana bizitza, ez? Hola topiko moduan, bikote dauka, haur txiki bat dauka, funtzionario plaza bat atera zuen, etxe bat daukate, pisu batetik pasako dira jardindun etxe batera, eta, berez, eraiki behar dugun zoriontasun hori eraiki du, ez? Baina, emakume honi gertatzen zaio, batean konturatzen da, orgasmoak ez zaizkiola goraino iristen. Berak horrela deskribatzen du. Orgasmo bat eukitzen duenean, hemen diafragman edo bukatu egiten zaio, kateatu bezala egiten zaio, eta hor bukatzen da, ez? Eta orduan hasten da pixkat, horren inguruan hausnartzen, eta berak funtzionario plaza bat dauka irakasle modua, baina berak benetan betidanik yoga irakasle izan nahi izan du, eta baditu hor gauza batzuk, ez? Eta orduan hasten da espezialista desberdinekin eta norbaitek esaten dio diafragma dela sakoneko erraietako sentimenduen eta erraietako ezinen epizentroa dela diafragma, ez? Eta horregatik daukala hor tope hori edo, ez? Eta orduan konturatu nintzen, azkenean emakume, justo kasu horretan igual oso zehatza da, epizentroa hitzearena, esaldi hori azaltzen da, ez? Erraietako, epizentroa dela diafragma. Baina, emakume hori ari da bizitzen, ari da sentitzen dardara batzuk, eta ari da sentitzen zerbait gorputzean, eta ez daki oso ongi zergaitik, eta ez daki oso ongi lurrikara horren jatorria non dagoen, eta zer egin behar duen hori soluzionatzeko. Epizentroa beraz, sumatzen du horrez, diafragman, baina baitere lurrikara hori azkenean da, bere bizi osoaren, lurrikara moduko bat. Hor, lurrikara existentzial bat, errango genuke hor, ez erekitzen dire gure zalantza existentzialak eta adios batzutan hola izaten da. Ez dakit Nerea, ze gai topatuko ditugu liburu honetan? Ez dakit xuxenena den, liburu eta zorokorrean nola solasteak gaiekin eta etiketatzen eta baina, pixkat idea bat egin dezagun. Bai, liburu honek daukana da, azkenean 7 istorio independiente dira, ez daukate ari bat, jarraikortasuna ematen dionik, baina 7 narrazioak idatzita gero, hasi ginenean liburuan osotasuna aztertzen,
bueno, bai konturatzen zea, badaudela gai batzuk errepikatzen diranak, eta horrela esan da pixkat topiko ematen du, baina pixkat narrazioak errotuta harremanetan eta egunerokotasuneko gauza txikitan, naiz eta gero lurrikara horiek handia dira, baina berez kanpotik begiratuta, esatezu, bueno, baina benetan ez da ezer gertatzen ari, ez? Baina gero bai gertatzen da, orduan, gaiak bai dira pixkat, izan daiteke gurasotasuna, bikote harremanak, maitasuna, laguntasuna, nahiak eta ezinak, edo nahiak eta bete beharrak, horrelako gaia daude. Eta gero niretzat bai, badago pixkat narrazio guztitan errepikatzen den zerbait, edo atzeti dagoen zerbait, eta da pixkat erabakien gaia. Eta horrekin esan nahi dut, narrazio guztitan, edo ia guztitan, pertsonaiak erabaki bat hartu beharko dute, erabaki pila bat hartzen ditugu egunero, ez? Eta askotan, erabaki txiki askok ere eragin handia daukate gero, guk uste genuna, baino gehiago, ez hartzen dugu igual erabaki bat ola pixkat sin mas, eta gero konturatzen zea, igual ondorio handia dauzkala, ez? Orduan, kasu batzutan erabaki bat hartu beharko dute, eta beste kasu batzutan, niretzat oraindik eta zailagoa izaten den gauza bat egin beharko dute. Eta da, erabaki bat hartu ondoren, erabakitako hori gauzatu. Ze askotan badakigu zer egin behar dugun, baina badakigu erabaki horrek ze ondorio ekarriko ditun, eta bada horrez, prezipizio moduko hortan, kriston bertigoa ematen dula, eta pertsonaia hauek pixkat aman komunean dute, hor daudela, ez? Ertz horretan daudela, eta salto horretan. Hain zuzen ere, liburuaren nolabaiteko deskribapen gixara biltzen da, pentsatzen du liburuko esaldi bat dena, eta hor nolabaitere erraten da aldaketak beldurra sortzen duela, ez? Baina ez badu beldurrik sortzen, orduan ez dela benetazko aldaketak. Gero nerea sortzen ziren zalantzak. Sortzen ziren zalantzak zeren erraten nuen. Ez aldugun baitere gure jendartean nola erran. Aldaketaren alako laudorio bat, gorazarre bat egin, eta akaso ez dela beti ala, ez? Ez dakit liburuan hori egiten den, baina akaso gure jendarte likido honetan, ez? Dena da hori adaptazioa, egokitu behar gara, aldatu ez dakit zer, ez? Eta ostra, horrek ere, efectivamente, baten du beldurra, zukeratzen zu bezala, eta batzutan ez du ematen gogorik, eta igual ere legitimoa dela erratea. Nik ez dut nahi aldatu, haizu, nik nagon bezala dela leitxe, eta ez da. Bai, igual kasu honetan justo, pertsonaien aldaketen norabidea da, pixkat gizartearen azelerazio eta gizarteak eramaten zaitun horri kontra egitea edo momentu baten esatea, nik igual ez den nahi, hori ez, edo da justo, igual norabide horretan gehiago, eta ez hainbeste aldaketa gizarteak bideratzen dizkizun, ez, orain hau lortu behar duzu, eta orain hau, eta orain bestea, eta orain hau honekin konforme zaude, baina nahi duzuna beste hau da, eta hemengo pertsona gehiago daude, momentu batean erresistentzi modukoa sentitzen dute, eta zergaitik, ez? Zergaitik egin behar dut denek egiten duten, edo zergaitik egin behar dut ezartzen zaidan hori, ez? Eta horri erresistentzia egitea, baina ez da erresa horri erresistentzia egitea, ze azkenean sekulako inertziarekin garamatzate. Hala izaten da, bai. Eta kasu honetan zukertzen zuna da aldrebez, ez? Aldaketa bertzaldera, nolabait ere ankla hori botatzea, baina bai, ematen zian zer pentsatu zeren, karo, egia da, gaur egun ez, joan behar zarra kanpora bizitzera, edo kanpora ikastera, edo zer dakit, lortu behar duzu lan berri bat, eta patu bat zara, eta beti dugu, ez, mantra horiek ez egokitu, reinventate, ez dakit zer, eta ez, batzutan, igual da hori, honek erraten den bezala izu, nik nahi dut egin yoga eta jazta. Hori da, emakume honen kasuan hori da, ez, berak nahiago du yoga klase gutxi batzuk eman, diru gutxiago irabazi, eta igual jardini gabeko etxe baten egon, baina bere egunerokotasunean beste gauza batzuk izan, eta inguru denak pentsatzen du erotuta dagoela hori nahi izateagatik, ez? Baina nola, funtzionarioa zara, oposaketat atera zenun, eduki dezakezu kriston etxe puskan, nola egingo dezu, ematen du atzera pausoa dela, ez? Bai. Gizarte presioa, ez? Pentsatzen dut bertze elementu horietako bat, beldur hori, erraten aldaketarako beldurra, egin handi betean, pentsatu etorriko dela hortik, ez? Bai, gizarte eta familia askotan ebai, lagunak, askotan gertukoen gandik ere hasiera baten behintzat sortzen da resistentzia hori, eta sortzen da
kontra egite hori, gero, naiz eta gero zuzurean mantendu eta ikusten dutenean ondo zaudela eta agian erabaki egoki bat izan dela, hor ja igual babesten zaituzte eta hortik aurrera besteen aurrean ere babestuko dute zuk egindako hori, baina hasieran esaten diezunean, askotan ingurukoek ere, badute holako erresistentzia bat. Eta honitzetan gainera hurbilekoen epaia izaten da gogorrena edo zaiena, ez? Hori da. Justo hurbilekoenena. Ez dakit, beraz zure mezua den, aizu, egin zaizu bizken duzuna eta ausartu egitera, edo ez dago moraleja bat, hau da, nola baiten hor agertzen dira ipuin batzuk, eta aizu, bakoitzak hartzean nahi duen bezala. Bai, nik ez dakat mezurik, ipuinetan. Justo aurrokastean egon nintzen irakurle talde batean ez, eta irakurle batek oso ondo definitzen zuen, eta esaten zuen beretzako nire ipuin bat irakurtzea zela, pertsona baten bizitzako, hola, zatitxo bat hartuko banu bezala, hemendik onera, moztu, erakutsi, eta horrez, eta esaten zuen bera sentitzen zula aurretik pertsona horiek bizi zirela, eta ondoren biziko direla, ez? Eta gainera komentatzen genuen, segun eta zu nola zauden, momentu horretan, irudituko zaizula agian protagonista horrek bide batetik jarraituko duela edo beste batetik, ez? Zure baldin bazabiltza adibidez, aldaketa bat egin nahi dezula lanarekin, irudituko zaizu bukaeran, lehen aipatu den emakume honek igual, yoga klaseak emango ditula. Baina zu baldin bazaude beste momentu segurtasuna berdezun momentu baten, irudikatuko zu agian, nahi du, baina azkenean irakasle lanetan jarraituko du. Zen nik normalean nahiko irikita uzten ditut bukaerak. Egiten dut hori zatitxo bat hartu bizitza batekoa, eta bai bukatzen daunen jakin batean, baina nik ez dut esplikatzen normalean gero guztia, ez? Nabaritzen da hori pertsona horiek bizitzen jarraitzen dutela. Nerea pentsatzen naizen lorategi hori ustea eta yoga klaseak ematera joatea? Bueno, nik azkenean narrazio hauetan beti esaten dut. Nik hor kontatzen ditudan istorioak ez dira autobiografikoak, pertsonaiei gertatzen zaizkien gauzak ez zaizkin niri gertatu, ez daukate berez, gertakari guzti horiek ez daukate nirekin zerikusirik, baina bai da egia nire kezketatik, nire beldurretatik, nire ezinetatik idatzitako istorioak dirala, eta agian gertatzen direnak ez zaizkin niri gertatu, baina gertakizun horien ondorioz pertsonaia horiek sentitzen dituztenak bai sentitu izan ditu ni momentu batean. Orduan, nigandik ere badaukate asko, gehien bat, azpiko sentimendu horiek, edo erreakzioek, edo horrela, ez hainbeste gertakari jakinak. Baina, baita ere esango liburu hori atera ondoren irakasle lan utzi eta idazten jarri naizela, osak. Aizu, bazen epizentro bat eta baziren lurrikarak, beraz, horre bai. Nerea, hain zuzen erorai idazketan sartzen ari zarela gero eta gehiago, buru belarri, zuk egin duzu, akaso gehiago, ez? Zure bizitza profesional honetan, idaztearen honetan, gehiago aurre eta gazteenei zuzendutako literatura, kasu honetan, helduentzako ipuin sorta egin duzu, ze diferentzia sumatzen dituzu, arron ezberdina da, bi registro arron ezberdinak dira? Bai, registroak ezberdinak dira, niretzako abia puntua normalean izaten da, kontatu nahi dudan historiotik abiatzen naiz. Nik ez dut egiten, orain idatziko dut umentzako ipuin bat. Zer, gehiago da, pizten zait historio bat kontatzeko gogoa, okurritzen zait historio bat, eta orduan jazten naiz, historio zeini kontatuko nioke. Kontatuko nioke nire 13 urteko semeari, 6 urtekoari, nire bikoteari, nire buruari, nire lagunai nori kontatuko nioke historio hau, ez? Eta ja hori zehazten dudanean, historioa berak ja erregistro badu. Azkenean historioaren ezaugarriak berak erregistro badu. Egia da, umentzako idazten dezunean, gehien bat ume txikiagoentzako idazten dezunean, egitura aldetik historio simpleago bat behar dezula, esaldiak ere ezin dira asko komplikatu, horrek ez du esan nahi idazten erresagoa denik. Askotan zerbait adierazteko erresagoa zaigu esaldi konplexu bat egin eta adierazi, baina hori berdina esaldi simpleen bitartez edo aur batek ulertuko duen irudi batera eramateare ez da lan erraxa. Claro, galdetzen digute, eta horregin zer nahi duzu, eta zu, kasi esaldi poetiko horretan galditzen dela, batzuta. Hori da. Bai, ni
normalean hori, historiotik abiatzen naiz, eta historio horrek zehazten dit zer kontatu nahi duan, eta nola kontatu nahi duan ere, bai. Nahiko natural ateratzen zait. Gero pentsatzen dut ere, hau da, hiztegia bera aldatzen dela, ez? Helduen literaturan, pues, erabiltzen alde duzu, pentsatzen dut hitz gogorragoak, metafora gogorragoak, batean erabiltzen duzu uste dut irudia pertsona, kristalezko pertsona batena, uste dut, nolabait apurtzen dela, ez? Eta bere puska gelditzen direla nonbaiten. Ez dakit, karo, igual olako irudiak ezin dituzu aurrekin erabilia inbertzen. Ez dakit, edo igual da aurre iritzi bat, badguna. Ez, a ber, berez, hombre, baten bat erabili dezakezu, baino igual helduek literatura aukera gehiago ematen dizu hori egiteko. Hala ere, orain dela gutxi ere atera dugu album ilustratu bat aurrentzako, lau zortzi edola, eta nahiko abstraktoa da historio aldetik, eta oso polita da ikustea nola jasotzen duen irakurle bakoitzak, ez? Kontatzen diozunean 4 urteko haur bati zen, nahiko metaforikoa da momentu batzutan, eta orduan 4 urteko haur batek jasotzen duena eta kontatzen dizuna ipuina irakurrita gero, 6ko batek kontatzen dizuna edo heldu batek kontatzen dizuna, asko aldatzen da, eta kontakizun bakoitza dago liburuan barne, eta hori ere polita da. Baina egia da, aurrentzako historio bat eraikitzerakoan, kontutan hartzen dira, edo metafora bat sortzen baldin badezu, beraientzako gertuko ez metafora bat sortzen dezu, eta ez kristal eskontzi baten egal beraieri ez, oso abstraktu egiten zaiena. Ere, batean gozatuko zutela, seguro ikusten kristalezko pertsona bat, pues ere gustora aurrek, seguro eski. Nerea, ez dakit orain Nahian liburua zari zinen solasean, ilustrazio liburu honetaz? Hori da, bai, Nahian album ilustratua, bai. Hori ere bai eskurak gain, nerea dago superproduktiba, erraten genuen bezala, liburuak atera. Galdeturen izun, bai nerea, bizket nola den idazteko prozesu hau, ez dakit, ipuinak, nondik etortzen dira. Hau da, kontu zibili behar da, nereari zer kontatu, zeren akaso gero agertzen da hori liburu batean? Bai, ez dizut ez etzik esan du. Bai, ez dakit, ideiak edozein momentutan, esan nahi dut, igual ez zait ideiarik etortzen 3 hilabetetan, eta derrepente 3 egunetan 5 ideia saltzen dira, ez? Eta ez da bila nabilela, baina egia da, idazten zauden momentutik beti zaudela adi, ez? Zaude adi munduan, gertatzen denera munduan esan nahi dut, bai, notiziak eta bai, baina ateratzen naiz kalera paseo bat ematera, beti nago adi, hemen hondartza dugula, hondartza jolasean baldin badago norbait, askotan begiratzen dut, zertan ari da jolasten, nola harremantzen den jendea, igual taberna baten baldin banago, ondokoak pixkat berez ikusten baitut izketan, igual belarria pixka gehiago luzatzen dut, aber zertaz ari diren, aber nola ari diren, eta bai, gero hortik, ez dut igual guztiz erreproduzituko, baina asko aberazten du gero idazteko modu horrez, irudi asko sortzen dizkizu buruan. Ateratzen den Xaloa Telebistako aurkezlearen ipuin bat, gero ezagit, bere lankidea Nerea lepotik hartzen edo zerbait. Nerea, azkeneko galdera bat, karo, kasu honetan egin duzu, gaztelerazko itzulpena, ze sentsazio irakurtzean gazteleraz. Berdin gelditzen da, aldatzen da? Bai, gaztelerazko itzulpena egin du Iruñako neska batek, Irati Iturritzak, eta orain irakurtzen dudanean asko gustatzen zait, eta iruditzen zait oso lortua daola, orain identifikatzen den nire ahotsa testu horretan, baina egia da, hasieran lagin bat prestatu zuen nire irakusteko, askotan egiten da, ez, idazle eta itzultzaile hori ze moduz konpontzen dian, edo pixkate ikusteko, ez, gustatzen zaizun nola itzultzen duen, edo eta lehendabiziko aldiz nire ahotsa erderaz irakurri nuenean, oso arraro egin zitzaiten. Azkenean, hain ohituta beti euskerara eta esaldiak eraikitzeko modu bat daukanik, eta gauzak esateko modu bat, eta klaro, hori dana aldatzen da, ez? Gaztelaniaz egiturak eta beste modu batera daude, eta batean esatezu, ostras, hori ni naiz. Nik egin dut hori. Bai, eta raroa, baina gero, egia lanpila bat egin degula elkarrekin, berak itzutzen zuen, gero pasatzen zian, nik aberasteko eta proposamen batzuk egiten izkion, gero berriro bera ibili gera, igual ipuin bakoitzakin 6-7 buelta eman ditugu. Azkenean
askotan hitz egoki baten bila, edo esaldi berberari 15 buelta emanez, eta bukaerarako oso lan ona egin du Iratik, oso itzulpen ederra gelditu da. Eta, bueno, seinale, pixkanaka ere ari naizela jasotzen irakurleen feedback hori, eta jendeari asko gustatzen ari zaio baita ere. Azala ere ederra, gustatu zaizu, hor bihotz bat agertzen da alako, nola deitzen zaio, tutu horietako batean sartu ezinean edo? Bai, arriba da, ez da bihotz da, igual dauka bihotz forma. Bai, azala egin zuten Jon Aranguren da Maili Zumalabe, Jon Aranguren justo da Nahian ipuineko ilustratzailea, eta nik eskatu nien zerbait sinplea nahi nula. Niri azal kargatuak eta ez zaizkit asko gustatzen, helduen narratiban behintzat. Eta eskatu nien azal simple bat, baina aldi berean, esan nahi batekin, ez? Eta izan zen beraien aurreneko proposamena, eta hasieratik konbentzitu ninduen, ze proposamen hori, azalpen batek laguntzen zuen, baina bereziki galdera batek ere bai, ez? Eta dazkenean hori harri bate inbutu batean, ez? Eta galdetu esaten ziate, harriak oztopatzen du inbutua, edo inbutuak oztopatzen du harria. Ez? Eta esan nuen, bale. Egiten du bat, istorioekin. Aurrera, horrekin. Bai, asko gustatu zitzaidan. Bueno, Erein argitaletxeak ateratako liburua. Euskarazko bertsioa baitere, ez dizut galdetu? Biak Ereinek ateratakoak? Bai, biak Ereinekin atera ditut. Biak Ereinek ateratakoak, pentsatzen dut, liburu denda auserkitan egonen dela, eskuragai, sareetatik ere bai, internetetik lortzeko, Nerea Loiolaren liburu hau, epizentroa, baitere aipatzen genuen nahian liburua, atera berri duela, eta, erraten genuen bezala gainera, orain ere bai, horretan dago, pixket buru belarriago, beraz, akaso, izanen dugu, alako ipuin sorten edo errelato sorta berrien jakitun izanen gara. Beraz, hoxen, gaurkoan hemen utziko dugu, esperoan, badugun aukera hoiek irakurtzeko. Nerea Loiola, mila esker hondit. Mila esker zuri, eskerrik asko. Goazen Iruñerriko udaletako albisteekin. Entxoainen aurrentzako aisialdi digitala euskaraz izanen dugu. D eta B ereduko LH3-6ko aurrei zuzendua izanen da martxoaren 13 arte izanen dire ekitaldiak. Baitere, Antxoainen urrengo hortzegunean, otsailak 23, 7etan, Antxoaingo dokumental feministen zikloarekin jarraituko da. Desgaitasuna duten emakume askok bizi duten indarkeriari buruzko dokumentala. Ezkutuko errealitate bat ikustaraztea helburu duena, hoixen da, proiektatuko dutena. Eta Iruñean 50 pertsona baino gehiago interesatu dira Arrotxapeako etorkizuneko energia komunitatean. Udalak 4 informazio saio eskaini dizkie herritarrei energia berde eta iraunkorreko auzo bat sortzeko. Baitere Iruñea aukeratu dute parke eta lorategi publikoen 50. kongresuaren egoitza izateko. 2024an hiria iritsiko den espazio berde komunari buruzko hausnarketarako foro espezializatua hartuko du beraz. Madrilen egiten ari den aurtengo topaketan 600 pertsona baino gehiago bertaratu dira mundu osoko 20 adituen hitzaldietara. Eta azkenik, baitere Iruñean, alkateak Europako Kontseiluko Kultur Ibilbideen Institutoko kide bat hartu du, Iruñeko Karlomagno bidearen ezarpenaz hitz egiteko. Nik uste nuen Arizkun Rock zela, zen rock jaialdi bakarra hemen Nafarroan eta onena, baino gaur enteratu naiz akaso ez dela hola, izan ere Iruña Rock jaialdi ere potente eta indartsu etortzen da, 5. edizioa izanen dute. Aurten 2023an, martxoaren 31 eta apirilaren
batean ospatuko da, Navarra Arenan zehazki, eta bueno, jaialdi horren nondik norako ez hobe solasteko, hobe ezagutzeko Ainhoa Arano, bertako antolakuntzako kidea denarekin egonen gara gaur arratsaldean, horta solasean, beraz, arratsaldeon Ainhoa. Arratsaldeon, bai. Mila esker gurean egotegatik, bueno, lehenik eta behin, musika jaialdi bat denez, galdetuko dizut, hortaz beta, ze musika egonen da, ze banda aurkituko ditugu egun horietan? Bai, saiatu gara pixkat denetarik ekartzen, ez da? Gusto guztiak hasen nahian. Roka, ez da, inkreidente nagusi, eta, bertan ditugu, talde entzutzetsuak, ez da? Adibidez, Zutagar, ez da, lehenbiziko aldia, gure jaialdira etorriko direla, baina, Zutagar beti da ona, ez da, etxean jasotzea. Eta, narko adibidez, ez da, egin ditu hortxe urte batzuk geldirik eta berriro ere bueltan dira, kaotiko ere bertan izango dugu, Banda Basoti, Ciudad Jara, Natosi War, Untzako neskak ere hortxe izango dira, Kaos Urbano, 15 talde guztira, eta nik uste indartsu datorrela edizioa bai. Pantxo eta Peio ez dira egonen. Aurtengo... Pantxo eta Peio ez. Gonbidatuta daude etorri nahi badute, baina eszenatoki gainean oraingoan. Baina eszenatokira ez. Xabier Lete eta Pantxo eta Peio beraz, egoten alko dire, baino hoixen, eszenarioaren bertze aldean. Galdetzeagatik pixket ezagutzeagatik horko talderen bat, galdetu nahi dizun, ikusten du, dituzte taldeak hemen erranen du gehiago kilometro zerokoak, eta gero bertze batzuk, urrunagotik ekarriak. Hoietako bat, akaso karteleran, izen ezagunenetako batzuk, Natos eta Gogor, zer raten aldi guztu haietan Ainhoa? Bai, hau Madrilgo bikote bat da, ez da, ja, ibilbide luzekoa, rap generoan kasu honetan mugitu dira, eta oso ezagunak dira estatu mailan. Ahalegin bat egin dugu pixkat gurera ekartzeagatik alako talde indartsuak ere, zerbait berria, ez da, egia da, zuk esan duzu, 5. edizioa da ia da, eta askotan zaila sortatzen da, ez da, kartela berritzen joatea eta saiatzea, urtetik urte, bai talde batzuk beti errepikatzen dira, baina baita ere zerbait berria aurkezten, ez da. Eta, kasu honetan, Natosi War, orain dela gutxi gainera sekulako arrakasta egin dutez Wizzing aretoa, ez da, Madrilen bete dute goitik beraino, eta, nik uste Iruñean ere ongi etorri beroa egingo diegula. Rapa beraz Gogor, kasu horretan Natos eta Gogor, eta bertze rapero batzuk ere izanen ditugu. Baita ere, eska edo eskatik hurbiltzen den talde bat, kasu honetan, ezagit mitikoan, ez nuen ezagutzen, baina Banda Basoti, pixkat begiratzen egonen naiz, eta, ibilbide luzeko taldea honakoa. Bai, oso luzea, ez da, badara matzoteia, ez da, amarnaka bat album egin dituzteia, gainera urte batzuk badira jada ez direla Nafarroatik pasatzen, hemen oso ezagunak izan dira Euskal Herri mailan, ez da, kolaborazio pila bat egin dituzte Zenoi Mugurzarekin eta bar, eta, bueltan dira, ez da, hauek izan dituzte urte latz batzuk, ze taldekide bat galdu zendu da, ez da, oain berriki, eta, beraientzat pasarte gogorra izan da, baina, esan digutenez, ez da, indartsu datoz eta gogoz, eta badute gogoa berriro ere Nafarrora itzultzekoak, eta, guretzat plazerra izango da kasu honetan, Iruñarroken hartzea, ez da, Italiako talde hau. Italiako taldea, eta bertze bat aipatzegatik, erran dugu 15 talde dira, beraz ez digu ematen hemen, denak ikusteko aukera, baina bertze bat, The Lizards, ikusi dut hor bertze talde bat baduzuena, kasu honetan, ez dakit rockeroagoa, emakumeak gainera baditugu hor estena gainean, eta hauek Bartzelonatik okerrezpanago. Hori da, bai, Kataluniatik datoz, bai, Bartzelonatik. Zuk esan duzuna, saiatzen gara pixkatenetatik eta taldeen tamainekin, eta, baita ere emakumeen presentziarekin eta askotan mundu honetan, ez da zailaz, leku, ez da, gizarteko leku guztietan bezala, emakumeak ere kasu honetan musikaren munduan, badituzte bidean zailtasun batzuk, baina, saiatu gara beti edizio guztietan bermatzen, ez da, emakumeak dituzten taldeak edo emakumea abeslariak ekartzen, eta kasu honetan, The Lizards, adibidez da horietako bat, Bala ere gure artean izango dira, ez da, Galiziako bikote potentea, eta neskako hiek ere, The Lizards ez ari garela, talde txikiagoa, ez da, xumeagoa, egia da rockaren inguruan eta oso potente datozela, eta Kataluniako estenan adibidez da badutela
hori ez, izen bat egin dutela, eta bueno, gu pozik Euskal Herria kasu honetan, Euskal Herria eta Kataluniaren arteko, ezta, anaitasun horretan, hauek ekartzea honetara. Bala ere bai, aipatu duzu, nire gomendio personala hori izanen da, bala handiz maite duen taldea, arrasonak, goza bat, gainera bi pertsonek egindako musika, rockeroa, potentea, bueno, merezi du horiek ikustea, eta Ainhoa, badakit ezin zarela busti talde guztiak onak direla ez dakit zer, baina, bueno, zuk ez dakit bat azpimarratzeagatik, edo zeinetarako zara kaso gogotsu, zeinetarako bauzuzuk gogo berezia. Begira, ez nintzen oso zalea talde honena, baina apustu egin genuenean natozigu hor Iruñera ekartzeko, arriskatua zen, gainera, pixkat rokatik gehiago aldentzen den generoa, baina, egia da gaur egunean ez da, kolaborazioen eta genero, ez dakit, lausotzen ari dira generoak, ez da, jendeak gero eta gauza nitzagoak eta entzuten dituelako, eta kaleko esentzia hori saiatzen ari gara mantentzen, ez da, eta, egin genuen apostu natoz eta gu horrek hartzeko, eta azkeneko diska justo orain atera dute gainera, ez da, bain dela hilabete gutxi batzuk, eta bertan badago kolaborazio bat Kutxirekin, ez da, Mareakoarekin, eta nik maite mindu nago disko horretaz, uste dut talde oso potentea dela Iruñera ekartzeko, gainera esan dizudana, baintxe berriki sekulako arrakastak lortzen ari direna, eta badaukat gogoa taldea ikusteko, eta nor daki agian kolaborazio potente bat ez da Iruñean ikustekoa. Hortxen aukera izanen da, natoz eta hor ikusteko, paregabea, hemendik ezagita gehiegitan etorriko dire, baina, behintzat hor, martxoaren 31 eta apirilaren batean ikusteko aukera. Zehazki, ez dakit 31 edo apirilaren batean izanen den, Ainhoa? Bai, apirilaren batean kasu honetan natoz eta hor, bai. Natoz eta hor, apirilaren batean, Ainhoa, kontu gehiago, ezagutzen ez dugunontzat, Iruñarrok, ze kontatuko zen igun, nola dire egun horiek? Lan ez betetako, ez da, nik uste lan gehiago dela aurretik, ez da, prestaketa lanetan, oraintxe erabat murgilduta gaude horretan, egia da, izan ditugula hor urte batzuk, ez da, pandemia dela, eta, ibili garela nahiko kilikolo, ez da, kostatu zaigu, batxe hori saltatzea, iaz berreskuratu zen azkenean normaltasun hori, ez da, oraindik ere, ez da, genituen hor maskarillak, eta, alako zertzela da batzuk, eta esan dezakegu hau izango dela lehenbizioko edizioa, ez da, pasarte horiek denak atzean utzi, eta benetan jada gozatu alizateko egunean olako kontzertu ez, eta, gogo betean gaude, ez da, kulturak, badakizuen bezala, izaten ditu une ederrak eta une zailak, eta, prestaketa lan hauek oso zailak izaten dira, lan asko, baina gero egunak iristen direnean, benetan plazerra izaten da ikustea milaka eta milaka pertsona, zuzeneko musikaz gozatzen, ez da? Egun hori bera, nola izaten da? Goizetik hasten den jaialdi bat da? Bai, jada taldeak goizetik iristen dira, beraien azkeneko ensaioak egitera, montaje lanak, ez da, aldaketak azkar egin behar izaten dira, eta adibidez, talde batzuk izaten dira, nahiko teknikoki, nahiko gauza komplexuak ekartzen dituztenak, eta goizean ibiltzen gara hortxe azkarro batean, ze talde hauek askotan, ez da natoz eta gora aipatu dugu adibidez, eta adibidearekin jarraitzeagatik, jira batetan sartuta daude, Lier ere jira batean sartuta dago, eta orduan Iruñarrok da jira horretako, ez da, parada bat gehiago esango dugu. Orduan, asko eta asko, ostiral horretan bertan, edo ostegunean, beste leku batean daude, ez da, kontzertuak ematen. Eta, iritsiko dira Iruñera, Beristakatako horrika, eta, goizoiek izaten dira, nahiko urduritasun handikoak, azkeneko, ez da, gauza horiek lotzen, gauza teknikoak, entzailuak, ahotsak, baina, beti iristen garaiz, eta espero dugu oraingoan ere bikain iritsiko garela. Publikoari dagokionez, ze ordutan erekitzen dire ateak martxoaren 31an? Ordutegiak oraindik itxi gabe daude, bai, ze, hor esan dudan bezala daude zailtasun batzuk, talde guztien ordutegiak zehaztu alizateko, baina oso antzekoak izango dira beste edizio batzuekin alderatuz, eta beraz, atxaldean hasiko dira, bikasuetan, bai ostiralean eta bai larun batean, atxaldean hasiko da, atxaldean goiz, eta, goizeko ordu txikiak arte luzatuko da jaialdia.
Kasu honetan, Navarra Arenan ospatzen da, beraz hor tokia badago auserki, eta gero pentsatzen dut, betikoa, ez? Egongo direla ere bai, jateko espazioak, edateko espazioa nola ez, barra, dantzatzekoa. Bai, hori da, bai. Oso antzekoa izango da beste edizio batzuekin aldiratuz, baditu berrikuntza batzuk, eta izango da adibidez, bigarren eszenatoki baten aldeko apustua egin dugula aurten, Navarra Music Commission bulegoarekin batera, hor kartelak osatzeko garaian, kartel nagusiak osatzeko garaian, urtetik urtera beti topatzen genuen zailtasun bat, eta zen talde txikiak, eta bereziki Nafarroko talde txikiak nola txertatu, ezta? Talde ezagunak ekarri behar dituzu kartela indarra hartu dezan, talde horiek ekartzearekin jada ordutegi honenak eta gauza horiek bete egiten dira, eta sekulako pena ematen zigun, bi talde bakarrik sartu beharra edo 3, eta gainera ordutegi, ez da, beraientzat esango dugu nahiko ordutegi txarretan, ez da, ze beti izaten da edo irekiera edo itxiera, eta egin genuen, beste jaialdi gutxitan egin izan dena, nik uste Iruñarrok izango dela lehendabizikoetakoa, bigarren eszenatoki bat irekitzen bakarrik talde nafarrentzat, bai? Eta orduan, 8 talde nafar izango dira oraintxe berriki aukeratuak atera direnak, eta, saiatu gara, lehen esan dugu ez da, talde baten kontzertu batetik bestera izaten dela hor, geldialdi bat, ez da, eszenatokian aldaketak egin ahal izateko, eta momentu horretan, izango dira kontzertu horiek, ez da, bigarren eszenatoki txikiago batetan, baina, aretoan bertan, piztan bertan kokatua dagoena, eta bertan saiatuko gara, 8 egun bakoitzean 4, talde nafar, alik eta ordutegi ez da, honenetan kokatutak, kontzertu batzuk eskaintzen, eta beraz, gurentzat gainera talde pila bat apuntatu dira, eta sekulako txutea izan da guretzat, ikustea Nafarroan badagola, ez da, badagola musika ona, badaudela talde pila bat, eta indartsu datozela, eta beraz, izango ditugu hori da. Esan bezala 8 talde gehiago, ez da, 15 horietatik gain, 8 etxekoak izango direnak eta bikainak. Hoietakoren bat, jakiteagatik, Ainhoa? Bai, oaintxe berriki aukeratuak izan dira, eta hartuko dut zerrenda eskutan, hankarik ez sartzeko, Cobardes, Corrosive, Deserrite, Javi Robles, Katanga Daz, La Sonrisa Metálica, Lilo eta MDR Madurga. Horiek dira 8ak, genero aniztasuna, badaude euskerazko talde potenteak, badaude neskek, ez da, neskek lidergotza hartu duten taldea, eta benetan pozik gaude. Beraz, 15 talde, nolabait ere izen handikoak, eta gero Nafarrendako ere espazioa bigarren eszenatoki batean, aurten Iruñarroken egin duten apostua. Ainhoa, bertze kontu bat, ez duena garrantzia gutxi, sarreren kontua, nola dau? Bai, badoaz. Azkeneko ordura arte egia da, gero eta gehiago ez da hori pandemiarekin somatu dugu aldaketa garrantzitsu ez da, jendeak nola azken ordura arte itxoiten duen, baina, adibidez abonuetan jada ari gara iristen azkeneko sarrera horietara, bai, orain dela aste pare bat pasatu genuen ja 150ko langa, eta beraz, abonuak ez da, 2 eguneko sarrera horiek jada iristen ari dira amaierara, eta eguneko sarrerak oraindik badaude, bai ostiralerako eta bai larun baterako, badaude oraindik webgunean, aprobetxatuko dut, hementxe tartetxo bat egiteko, irunarrok.com da ataria, eta bertan lortu ditzakete hori sarrera ezberdin horiek. Kasu honetan, erosten aldire 30koak, erosten aldire batekoak eta biak batera, ez? Hori da, bai, 3 aukera horiek daude, bai. Egun bakoitzerako sarrera, ostiraleko kontzertu ez gozatzeko edo larun bateko ez, eta, asteburu guztiko juarga nahi duen horrentzat, badaude baitare 2 eguneko sarrerak. Kasu honetan, deskontu batekin, ez? Egun batekoa 37 okerrezpanago, memorizari naiz, eta 2 egunetakoa ez da izanen bikoitza, baizik eta pixket gutxiago. Bai, 75 balioko luke bai, 2 egunekoak. Eta gero, badago ere bai, ez dakit hori erekia den edo ez, baina badago premium aukera bat. Bai, jaialdi gehienetan jada eskaintzen da aukera hau, egia da, gero eta gehiago baita ere, jendea, igual, adin gehiago duen jendea animatzen dela gauza hauetara, eta
baita ere aur txikiekin, ezta? Iaz izan genituen baita aur txiki batzuk, bueno, bere gurasoekin hurbiltzen direnak, eta asko kezkatzen dute, ezta? Juerga horretaz gain, behar dutela, igual eserita egoteko, ezta? Pixkate leku erosoago batzuk, afari pixkat, ezta? Tripa betetzeko eta lasai afaltzeko espazio bat, eta, jaialdi askotan ematen da aukera hau, eta, guk erabaki genuen baita ere, aukera hau irekitzea, egia da prezioa garestiagoa dela, esan dugun bezala, beste espazio bat sortu behar duzulako, berezitua, eta bestelako zerbitzu batzuekin jada, beste erosotasun batzuk nahi dituen jendearentzat, ezta? Eta, hortxe dago aukera, egia da Iruñean nik uste gehiago zagarela, ezta? Pistan eta saltoka ibiltzekoak, baina, behintzat egon dadila aukera hori irekita, bai. Osea, rockeroak eta punkiak izan gaitezke, baina aizu, konforta ez dadila falta ere. Hori da. Berroarena egin, gero, deskansatzeko ere bai espazioa. Ainhoa, ez dakit, den urtean adibidez zenbat pertsona hurbildu ziren. Bizket guk ideia bat egiteko zer topatuko garen hortan, hurbiltzen bagara horrat. Bai, pasatzen urtean, okerrez baldin banago izan ziren egun bakoitzean 4.000 pertsona inguru, gutxi gora baiti, bai? Eta, aurten ere halako zerbait izango da, bai? Gutxi gora bera hori da espero den zenbakia, beraz, bai, milaka batzuk. Bueno, hoixen da. Jende artean fobia duen pertsonak pixket egin marko du aurre lanketa bat, behintzat, zelan jende mordoixka bat egonen da. Ainhoa, baita ere, aprobetxatuko dut galdetzeko, pixket, hau nondik dator? Nola hasten da Iruñarrok jaialdia, ez dakit, nork antolatzen du? Bai, Irufest Producciones edo deitzen den, etxe bat dago atzean, ezta? Hauek bere garaian ikusi zuten, ze badaramatzate ja urte batzuk jaialdiaren aldeko apostua egiten, zegoela Iruñean behar bat, ezta, alako, musika jaialdien estenan sartzeko, ezta? Egia da orain, bereziki Nafarroko gobernuak eta bultzatu dituela igual udako jaialdi txiki batzuk, baina orain dela, 6-7 urte zegoen utxune bat, ezta, hiriak etzuela, alako jaialdirik, ezta, jaialdien zirkuito horretan, etzegoela, eta gainera, lehen esan duguna, ezta, Nafarroan bazegoela musika estena indartsu bat, jendeak behar zuela, ezta, zuzeneko musika hori sentitu eta jaialdi indartsu bat izan bertan etxean, baita ere Nafarroako taldei eta emango ziena espazio bat, baina baita ere, ezta, kanpoko talde horiek Iruñera ekarriko zituena, lehenbiziko edizioak egia da kalean egin zirela, Ziudadelan, batzuk izango dute gogoan, gero txiki gelditu zen espazioa denborarekin, gainera, eguraldia, ez da, Iruñean badakigu, gure Iruña tropikal honek, badakiguela denetarik ematen, eta jaialdia beti egin izan da, gutxi gora bera, egun hauetan, ez da, martxoa apirileko tarte horretan, orduan eguraldiagatik ere, eta baita ere espazioagatik, egintzen gero salto bat Navarrarenara, eraikina martxan jarri zenean, eta egia da, beste kalitate bat eskaintzen duela, ez da, eraikinak. Pentsatzen dut, toki ezberdinetako jendea etorriko dela, segurazkere nola ez, batez ere Nafarroatik, baina baita ere Euskal Autonomia Erkidegotik ere hurbilduko da, kanpotik ere pentsatzen dut, izatez badago autobus bat, ezta, erkidegoko jendearentzat. Hori da, bai. Hori ere aurtengo berrikuntza da, ikusten genuen, gero eta gehiago jaialdira bertaratzen dela, bai Nafarroatik gehien bat, egia da gehiengoa Nafarra dela, baina baita ere, Euskal Herri osotik, ez da, bai Gasteiz aldetik, bai Donostia aldetik bereziki jende pila hurbiltzen dela, eta baita ere, Madrildik edo Kataluniatik, eta Zaragoza aldetik, Logroñotik, beste inguruko hiri batzuetatik ere bertaratzen zela jendea, eta orduan, aurten jarri dugu autobus zerbitzu bat, bai, eskatu egin behar da, bai, ez dago itxita, orduan, eskaerak egiten dira, eta eskaeren arabera, ikusten da, hiri bakoitzetik, eta nola etorri autobusez, bai, ze egia da, Iruñean, hiri txikia izanik, halako jendetzak bertaratzen direnean, igual trenak, eta betetzen direla, jende asko gainera, nahi duela joan etorri horiekin, ezta? Agian ez gelditu bertan, eta eskaini nahi genuen baita ere, bereziki agian Gasteiztik, Donostitik datorren jendearentzat aukera hori. Iruñera etortzekoa eta egunean bertan itzultzekoa baita ere.
Beraz, autobusaren dako aukera ere bai, guzti hori sartzen mazate Iruña Arroken webgunean topatuko duzue, berehala, baita ere, ez dugu aipatu, arropa ere badago hor, mertxana salgai Iruña Arroken, gainera, aurten kolaboratu du, ez? 198, marka horrek, Madrileko marka horrek ere kolaborazioa egin du. Beraz, hortzen dena eskuragai webgunean, Ainhoa, bakarrik akitzeko galdetuko dizut, ez dakit, aholku pare bat egun horretan, ez dakit, gozatzeko, zer erraten aldi guzu? Aholku gutxi, gogoak ekartzea, ezta? Gogo betez etorri eta gozatzeko prest. Bi apunte txiki egitekotan, beti saiatzen gara jaialdiaren aurretik kanpaina indartsu bat egiten baita ere, argi geratu dadin Iruña Rock dela eraso sexistarik gabeko espazioa, ezta? Eta bertan, errespetuz jokatzeko, denok nahi dugu gozatu, eta nahi dugu gozatu askatasun osoz, beraz, elkar errespetatuz eta pozik gozatzera. Iruña Rock guztientzako espazioa izan dadila beraz, hemen Ainhoa Aranok botatako mezua, dena konbidatuak, baita ere, nola baita ere, ILG biak galdu duten oientzat ere badago premium espazioa, nahi badute eseri, beraz, ez dago eskusarik, parte hartzeko hemen, martxoaren 21an, apirilaren batean, Navarra Arenan, Iruña Rock jaialdia, kartelera potentearekin, begiratu hortzen taldeak, hemen aipatu ditugun batzuk bakarrik, Lier, Natos eta hor, Banda Basoti, Delizarz, Kaotiko, Sutagat, banda andana bat gozatzeko, eta guzti hau gaurkoan guri kontatzen, Ainhoa Arano, bertako antolakuntzako kidea, beraz, eskertzea bakarrik. Ainhoa, mil esker hon. Zuei, aio. Hauxen hemen eskaintzeko genuena gaurko astelen honetan magazinean, otsailaren 20an bihar ere hemen izanen gaituzue elkarrizketa gehiagorekin. Ea nahi dudan, jakina. Eta argiaren fakturan aurreztea. Eta gasarenean. Ona da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian. Egin zure etxebizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. Birgaitze eraginkorra.laboralkutxa.eus. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.